Bueno, lehenik eta behin gure kesa, sorpresa eta ezin egon adierazi nahi dugu, EAJ eta PNV-ek egin dozkun eskaeraren aurrean, hau da. Gure bulegoko lehioetatik ikur palestinar kentzeko eskaera hori. Eta diogu hori, azkenean azkeneko hilabetean gertatu ari dena, hori sarraskia eta hondamina izan da, eraso planifikatu bat, estatu terrorismo eta genozidio saiakera bat, eta horren aurrean, gu ikur palestinarra jartzearen keinua, elkartasun keinu zume bat, baino ez zen. Eta ez dugu ulertzen, zelan ikur palestinar batek, ezin egona edo bintzat molestatu diezaioke hemengo Eusko Alderdi Jeltzaleari. Gustatuko litzateke guri da, EAJaren ekimena bera izatea. Baina ikusita azkeneko hilabetetan, PNV-ren jarrera zen izan da Palestinarekiko. Hau da, martxoko plenoan EH Bildu taldeak eraman zuen proposamen bat, non nahi genuen hori Nakbaren urte hurrenaren harira, Arriagako antzokiko maskiletik Palestinako bandera eskegitzena, kontuan hartuta, Nakbaren urte hurrena dela eta baita ere aurten Nazio Batasunak izendatutako Palestinar herriarekiko elkartasun nazioarteko urtea, lehen esan duten bezala izendatua izan dela. Eta, uste genuen hori ez zela gertatuko eta horregatik EH Bildu taldeak bere ekimena aurrera eman zuen eta guk eske egin nuen, gesto zume eta simple baina elkartasunezkoa, ikur Palestina gure lehioetatik eskegiz. Eta paradogikoki, gaur egon behar dugu hemen salatzen, zelan ikur palestinar batek molestatzen dula PNV-ren barruan, eta egun berean Donostiako udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak kanpaina bat jarri dela martxan, Gazara bialduteko material sanitarioa eta ospitalak berreraikeko materiala eta diru bilketa eta materialen bilketa. Bukatzeko, nahi dugu jendeari animatu, mobilizazioetan parte hartzeko, gogoratu behar dugu, gaur bertan ere erasoak jarraitzen ari direla, gaur goizean bertan Israelek jarraitzen du bere sarraskia aurrera ematen, jarraitzen du hondamendia sortzen eta jarraitzen du umeak eta emakumeak erailtzen, eta horretarako animatzen dugu jendeari mobilizazioetan parte hartzen, hain zuzen ere, bihar eguerdiko 12etan, Guggenheimenen bertan egongo da deialdi bat, eta animatzen dugu jendeari parte hartzen. Eskerrik asko.